Pedro Alcantarilla euskal presoiak Diego Pérez de los Cobos Guardia Zibilaren aurkako kereila aurkeztu du Tres Cantosen jasandako torturengatik. 2004ko urriaren 3an atxilotua izan zen Burgosen lanean zenbilela eta Guardia Zibilaren menpe zegoen inkomunikaturik. 2019an Pérez de los Cobos identifikatu zuen telebistan Kataluniaren prozeseko epaiketan lekukoa izaten eta 2020an salatu zuen lehenengoz. Bilbao Ria 2000 sozietateak trenbidea estaltzeko proiektua onartuko du urte bukaeran. Horrela, datorren urterako prest egongo dira hirigintzako proiektuko lehiaketaren oinarriak. Prozesua ahalik eta arinen izatea da helburua. Olabeagako auzoa erdibituta dago C1 eta C2 lineatako aldiriko eta Bilboko portuko salgaien trenak igarotzen direlako, beraz, trenbidea luzatu eta Zorrotzan kokatuko dute. Sidirezek eta Bilbao Exhibition Centerrek aurkeztu dute gaur Steel Tech kongresua. Altzairuko sektoreko balio katean izandako aurrerapen teknologikoak eta ikerketa berriak aurkeztuko dituzte. Sektorean barne harremanak sustatzea eta negozioa egiteko tresna izatea da helburua. Gabon guztioi eta ongi etorri urriak 21ko albistegira. Gasteizko mugimendu feministak salatu du Polizia Nazionalaren eta Guardia Zibilaren parte hartzea hiriburuko emakumeen etxeko hitzaldi batean. Aste honetan jakinarazi dute ordea presioak eragina izan duela eta lortu dutela euren parte hartzea ekiditea. Aurreko astean Gasteizko mugimendu feministak hiriburuko emakumeen etxean egin den hitzaldian Polizia Nazionalaren eta Guardia Zibilaren parte hartzea salatu zuen. Hala ere, publiko egitearen presioak zerbaiterako balio izan duela azaldu dute, eta jakinarazi dute indar errepresiboak emakumeen etxetik kanporatzea lortu dutela. Gasteizko berdintasun sailak antolatu du hitzaldia Euskal Autonomia Erkidegoko gobernu ordezkaritzarekin batera. Sexu esplotaziorako emakumeen eta neskatoen salerosketaren inguruan hitz egiteko. Mugimendu feministak azaldu du Guardia Zibilak eta Polizia Nazionalak ez daukatela inolako zilegitasunik gai horren inguruan hitz egiteko. Hala baina Gasteizko udaletik sexu esplotazioaren gaia termino hoietan lantzeak kezka sorrarazi diela aditzera eman dute. Gogora ekarriz Polizia Nazionalak eta Guardia Zibilak torturak eragin dituztela, euskal emakume eta disidenteekiko indarkeria sexista gauzatu dutela eta pertsona migratuak jasarri dituztela. Argi utzi dute ez dituztela emakumeen etxean nahi, baina ez da Gasteizko edota Euskal Herriko beste inongo espazioetan ere. Era berean lanean jarraituko dutela iragarri dute, emakume eta gorputz disidenteak zapaltzen dituen sistema heteropatriarkalarekin bukatzeko. Basque Culinary Centerren egoitza berria inauguratu dute astelehen honetan Donostian. Gastronomiaren, berrikuntzaren eta jasangarritasunaren nazioarteko epizentro gisa identifikatu dute. Bada, une berean, Donostiako hainbat gizarte talde eta auzo elkarte mobilizatu dira kanpoan. Beren hitzetan, operazio urbanistiko horrek ekarri duen espoliazioa eta Donostian sustatzen ari den hiri eredua errefusatzen dutela ozenki adierazteko. Basque Culinary Centerren egoitza berria inauguratu dute astelehen honetan Donostian. Gastronomiaren, berrikuntzaren eta jasangarritasunaren nazioarteko epizentro gisa identifikatu dute. Proiektu zehatzak erakusteaz gain, etorkizuneko gastronomiarako topagune izatea nahi dute, sukaldarien, ikertzaileen, ekintzaien eta ekoizleen arteko aliantzak sustatuz. Hori ala prestakuntza programa berriak bultzatuko ditu, abanguardiako ikerketa egingo du eta elikadura enpresekin lankidetzan arituko da soluzio aplikagarriak sortzeko. Eraikinak 26 milioi euroko kostua izan du, horietatik 24 milioiren kargu erakunde publikoak egin dira. Gastronomia Open ekosistema inauguratzeko ekitaldian 1500 lagun baino gehiago izan dira. Bada, une berean Donostiako hainbat gizarte talde eta auzo elkarte mobilizatu dira kanpoan. Beren hitzetan operazio urbanistiko horrek ekarri duen espoliazioa eta Donostian sustatzen ari den hiri eredua errefusatzen dutela ozenki adierazteko. Protestako 23 kolektibo eta erakunderen atxikimendua jaso du.
Manteoko udal lursaia Baskulinari Zenterri utzi izana eta bertan zegoen parkea ezabatu izana salatu dute lurzoru ondare publikoaren espoliaziotzat hartu dutena. Inguruan gelditzen zen azalera handiko eremu berde bakarra galdu dutela diote. Ildo horretan Manteoko espazio berria modu inposatzailean eta bizilagunekin eztabaidatzeari uko eginez ezarri dutela esan dute zenbat salatzaileek. Herritarrek aurkeztutako 10.000 sinadura baino gehiagoren aurrean eta helegite judizialen eta antolatutako herri galdeketen emaitzen aurrean entzungorrerena egin dutela eta. Kritiken aurrean eraikina diseinatu duen behiarki ingles arkitekto daniarraren arabera, ingurua orain lehen zena baino berdeagoa da eta erabilgarriagoa izango da. Testuinguru honetan Imanol Pradales lehendakariak esan du herri mailako apustu handi gisa jaio dela. Nekazaritza eta arrantzarekin, elikagaien industriarekin, sukaldaritzarekin eta herritarrekin konprometitutako gastronomiarako bidea dela. Dugu erabilpen berdina leheno zegoena gehitzen dugu. Euskal Y eta Nafarroaren arteko abiadura handiko trenaren proiektuak polemika sortu du berriro. Jose Antonio Santano garraio ministroak baieztatu duenez, Espainiako gobernua Aralar mendigunea zeharkatu gabe Euskadi eta Nafarroa lotzeko aukera berri bat aztertzen ari da. Aldiz, Stop HT zundaketakek 4 udalei baimena ez emateko exigitu die. Euskal Y eta Nafarroaren arteko abiadurandiko trenaren proiektuak polemika sortu du berriro. Jose Antonio Santano garraio ministroak baieztatu duenez, Espainiako gobernua Aralar mendigunea zeharkatu gabe, EAE eta Nafarroa lotzeko aukera berri bat ikertzen ari da. Orain arte bi ibilbide aztertzen ziren, bata Gasteizen eta bestea Ezkio itsason, Aralar zeharkatuko zuena. Baina ministerioak 3. ibilbide bat aztertu nahi du, luzeagoa, mendilerroa inguratuko lukeena. Santanoren arabera, ingurunearekiko errespetu handiagoa duen aukera da, baina oraindik ez dago behin betiko erabakirik. Hala ere, Stop HT zundaketak plataformak, Beasain, Idiazabal, Ataun eta Bakaiku batzen dituena, Ineko enpresak aurre ikusitako zundaketa geologikoak berehala etetea eskatu du, udalen baimenik gabe egiten direla eta ingurune naturala kaltetzen jarraituko luketela argudiatuz. Ministerioak azpimarratu du oraingoz azterlan teknikoak baino ez direla eta azken trazadura ez dela 2026 arte erabakiko. Baina erakundeen eta herritarren arteko tentsioak erakusten du AHT-ren inguruko eztabaida konpontzetik urrun dagoela oraindik. Astearte honetako Gobernu Kontseiluan, Legebiltzarrak herri ekimen legegilea ezapidatzearen aurkako iritzia agertu du Eusko Jaurlaritzak eta Espainiako Estatuaren eskumenak urratzen dituela azpimarratu du. Lanbide arteko gutxieneko soldataren aldeko herri ekimen legegilari buruzko txostenaren proposamena aztertu eta Eusko Jaurlaritzak uko egin dio prozesua jarraitzeari, beraz, Eusko Legebiltzarrak ez dio eskatuko Espainiako Kongresuari lege proposamen bat izapidetzeko. Mikel Torres Eusko Jaurlaritzako enplegu sailburuak 3 arrazoi eman ditu horretarako, alde batetik arrazoi juridiko konstituzionalak aipatu ditu eta esan du lanbide arteko gutxieneko soldata ezartzea Espainiako Estatuaren eskumen esklusiboa dela eta lege organiko bidez garatu beharko litzatekela. Beste alde batetik proposatutako aldaketak aurretiazko azterketa teknikoa eskatzen duela dio, lurraldearen arabera bereizitako gutxieneko soldatak ezartzeak izango luketen eragin ekonomikoari, inpaktu juridikoari eta inpaktu sozialari buruz. Eta azkenik Torres sailburuak adierazi du soldatei buruzko akordioak lortzeko formularik onena negoziazio kolektiboa dela. Peio Otxandianok gogor egin dio Eusko Jaurlaritzaren erabakiari eta azpimarratu du akats larria dela herri ekimen legegile batek ordezkatzen duen ariketa demokratikoa ez aitortzea eta gehitu du joera horrek deskonfiantza elikatzen duela. Errealitate sozioekonomikoarekin bat datorren lanbide arteko gutxieneko soldata baten aldeko herri ekimen legegile izapidetu daitekela eta izapidetu behar dela.
Lan autodefentsarako sareak The Champions Burger gastronomia ekitaldi biltariaren lan baldintzak salatu ditu. Asteazken honetatik azararen bira bitartean Iruñeko Arrotzapea auzoko Runa Parkean izango da ekitaldia. Egoera horri erantzunez, GKS-ek eta Iruñerriko Kontseilu Sozialistak asteazken honetan 7:00 Arrotzapeako batzar batean parte hartzera deitu dituzte herritarrak eta langileak. Asteazken honetan The Champions Burger gastronomia ekitaldia Iruñera bueltatuko da. Honi helduta lan autodefentsa sareak langileek iaz jasan zituzten lan baldintzak salatu dituzte. Lanaldi luzeegiak eta atseden laburregiak dituztela adierazi dute. Honen aurrean, asteazken honetan 7:00 Errotxape auzoan GKS-ek eta Iruñerriko Kontseilu Sozialistak dei egin dute antolatu duten bilerara parte hartzera. Lan autodefentsarako sareak The Champions Burger gastronomia ekitaldi ibiltariaren lan baldintzak salatu ditu. Asteazken honetatik azaroaren bira bitartean, Iruñeko Arrotxape auzoko Runa Parkean izango da ekitaldia. Kolektiboaren arabera, aurreko edizioetan Espainiar estatuko hainbat hiritan antzemandako abusu berberak errepikatu dira aurten ere. Iruñaren kasuan, erakundea Valentziako hitzarmen kolektiboa aplikatzen saiatu zeniaz. Nafarroako ostalaritzakoaren ordez eta horrek soldatak murriztea ekarriko luke. Gainera, salatu dute jaiegunetan, igandetan eta gaueko ordutegian lan egiteagatik ez zirela plusak ordaintzen eta langilei 6 ordutek gorako lanaldietan 15 minutuko nahitaezko atsedena ukatzen zitzaiela. Auzoko gazteek egin duten salaketarekin bat egin nahi dugu. Erakundeek erabateko impunitatea eskaintzen dute eta horrelako ekitaldietarako baliabide publiko hauniz desbideratzen dituzte. Enpresariak aberasten diren bitartean, lan prekarietatea, elikadura intoxikazioak eta gure auzoen kolapsoa baino ez dugu jasotzen. Aipatutako guztiagatik, The Champions Burger taldeko langilei antolatzea eta lan baldintza prekarioi aurre egiteko deia egiten diegu. Iaz egin genuen bezala. Beraz, The Champions Burger enpresako edozein langile gonbidatzen dugu gurekin harremanetan jartzera. Kolektiboak dioenez, ez omen da kasu isolatu bat. Bilbon ere antzeko salaketak erregistratu ziren aurreko edizioetan. Horrelako makroekitaldiek ostalaritzaren ohiko prekarietatea muturrera eramaten dutela adierazi dute. Egoera horri erantzunez, GKS-ek eta Iruñerriko Kontseilu Sozialistak asteazken honetan 7:00 Arrotxapeako batzar batean parte hartzera deitu dituzte herritarrak eta langileak. Ekitaldiaren aurrean, erantzun kolektiboak koordinatzeko helburuarekin. Urriaren 23 arte zinema ikusezinaren jaialdia ekiten ari da Bilbon eta hainbat herrialdetako lanak daude ikusgai. Urriaren 23 egingo da itxiera ekitaldia eta bertan banatuko dituzte 13 sariak. Gizartearekin konprometitutako zinemaren erakusleio izaten ari da asteon Bilbo, zinema ikusezinaren nazioarteko jaialdia egiten ari direlako urriaren 23 arte. Aurtengo edizioak 17. 46 herrialdetako 82 film aurkeztuko ditu, lanen 45 emakumeek zuzendutakoak dira, eta 9 euskaraz. Programazioak fikzioa, dokumentala eta animazioa oinarri hartuta 4 ardatz ditu. Giza eskubideak, genero berdintasuna, jasangarritasuna eta kulturartekotasuna. Palestina ere leku garrantzitsua izaten ari da, jaialdiaren irudi ofiziala esaterako, Iba Mustafa artistak egin du, etxe bizitza ere gai nagusia da, Afrikarekin batera. Batxilergoko eta lanbide heziketako 19 ikastetxeek hartuko dute parte, eta 5 film labur egin dituzte osasun mentalari, aniztasun kognitiboari, genero identitatei eta adikzioei buruz. Urriaren 23an izango da aurtengo jaialdiaren itxiera ekitaldia, eta bertan banatuko dira seriak, orotara 13. Orain, eguneko elkarrizketarekin utziko zaituztegu Usue Garreren eskutik. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Naziometroak 5 urte bete berri ditu. Euskal Herritarren burujabetzan neurtzen duen galdeketaren urteurrena dela eta jardunaldiak antolatu dituzte azken urtetako datuek islatutakoari buruzko hausnarketa sustatzeko besteak beste. Eta honi buruz hitz egiteko, Hamaikako platoan daukagu gaurkoan Malen Dominguez, Telesforo Montzon laborategiko kidea. Arratsaldeon, mila esker etortzeagatik. Kaixo, arratsaldeon.
Esan bezala, 5 urte bete ditu dagoeneko naziometroak, 5 urte, 7 inkesta. Nolako ibilbide izan du burujabetzak 5 urteotan euskal gizartean? Bueno, burujabetza orokorrean askatasunaren aldeko aldarriak areagotu dira, bai burujabetza politikoarekin lotuta, baina baita feminismoa edo ekologismoak ekarritako aldarri horien ondorioz, ezta. Orduan, orokortua da burujabetzarekiko nahia, gero egia da galdera bat edo beste eginda aldatzen dela jendearen pertzepzioa edo nahia gai oso konkretuei dagokienez. Orduan, intersekzionalitate horrek esan dezakegu burujabetza edo askatasunaren aldeko aldarria nolabait sustatu egin duela euskal gizartearengan? Bai, eskubide sozialen aldarri hori gurutzatu da, identitate politikoarekiko lotuta ulertzen dugun burujabetza horrekin. Orduan, nolabait ez dut esango fluktuatu direnik, baina batek ekarri duela bestearen elkarre elikatze bat, bai. 5 urte hauek baita izpide izanik, jardunaldi batzuk antolatu dituzue, urriaren 27an. Zer konta dezagukezu jardunaldi hauei buruz, pixkat egitaraua edo programa edo zer landuko den jardunaldi hauetan? Jardunaldi hauek deitu ditugu 5 urteko bilakaera aztertuz. Guk ikusten dugu 5 urte badirela nahikoa hasiera pandemia osteko egoera batean hasi ginen galdeketa hau egiten, eta gaur arte egon direla aldaketa batzuk. Orduan guk datuen bitartez hori aztertu nahi dugu, baina ez dugu datu soiletan gelditu nahi. Orduan gure asmoa da gure herriak aurrera begira dituen erronkak edo korapiloak nolabait ikertzea. Alde batetik edukiko dugu mugi-muga proiektuaren azalpen bat, beraiek parte hartuz ikerketa taldeak eramandu aurrera, eta duela gutxi bukatu dute, orduan beraiek emaitzak azaleratuko dituzte. Eta ondoren 2 maila inguru edukiko ditugu, lehenengoa lurralde kohesioari buruz, hori izaten da naziometroan sakontzeko galditzen zaigun gai bat, bai galdetzen dugula Euskal Herritarrek zertan sakondu nahi dituzten harremanak, bai EAE Nafarroa eta Ipar Euskal Herriarekin. Eta ikusten dugu maila inguru honek emango dizkigula pista gehiago aurrera begira ere galdeketan txertatzeko. Eta bukatzeko, azken maila inguruan jarrera erreakzionari buruz arituko gera, hori izan da aurtengo inkestako gai nagusia. Eta ikusten genuen hor elementu garrantzitsu ugari atera zirela, eta nolabait kezkagarri izan zitezken elementuak zirela gainera, nabarmen handitu direlako jarrera erreakzionarioak eta are gehiago norberak bere inguruan ere sentitu dituelako. Naziometroaren 7. inkestari erreparatuz, martxoan kaleratutako datuei dagokienez, hainbat datu komentatu nahi genituzke, burujabetza berari dagokionez, aipatzen denaren arabera, Euskal Estatuari dagokionez ez zuen islatzen alako erantzun hegemonikorik, 28,5 alde agertu zelako, baina 26,5 aurka. Zein ondorio atera genezake datu hori erreparatzen badiegu? Egia da, Euskal Estatuarekiko jarrera ez da hegemonikoa, baina dauden erantzunen artean gehiengo erlatibo bat edo lortzen duena. Aurkakotasunak beranzko joera bat hartu du, eta hori harritzekoa izan da, eskuin muturrak daukan gaur egungo indarrarekin joera hori euki izana. Eta gero nabarmentzekoa da ere ez ditugu 28 alde, 26 kontra, baina gero dago hor masa handi bat, ez zalantzatiak diren sektorea direna. Eta guk ikusten dugu bereziki sektore hori dela konbentzitu beharrekoa edo baiezkoan eta ezezkoan dagoena oro har konbentzituta dago edo fluktuazio gutxi eduki dezake jarrera horretatik ateratzeko, baino politikoki lanketa bat egin nahiko balitz Euskal Estatuaren alde edo kontra edo bakoitzak bere perspektibatik, masa horren iritziak ezagutzea eta horiek ezagutzea nolakoak diren eta zertara eraman daitezke interesgarri izan daiteke.
Bestalde, Euskal Herriaren estatusa erabakitzerako orduan, badago gehiengo argi bat, 53%, erabaki hori erreferendumaren bidez agertzearen alde dagoena. Eta Euskal Erakunden gehiengoak hala babestuko balu, esaten duenak, Espainiar estatuak eta Frantziako estatuak errespetatu behar lukeela erabaki hori. Ez dakit horren inguruan zer hausnartu dezakegun. Bai, hor interesgarria da ikustea, aldekotasun bat edo babes bat eukita, hor bai jendeak pertzebitzen du erreferendum hori aurrera atera barko litzakela, eta Euskal erakundek babestuta eta Espainiak onartuta, ematen du loteslea litzakela edo nolabaiteko babes bat izango lukela. Aldiz, galdetizan degunean aldekotasun hori ez duen egoera batean, erreferendum bat egitearena, hor bai alde nabarmena nabaritzen da bi egoera horien artean. Orduan oso positiboa da goranzko joera bat erakutsi duela gainera, erabakitzeko eskubidearen aldeko jarrerak. Beti kokatu da 52%aren gainetik, baina azken neurketa honetan 10% egin du gora. Eta 62 pasatxoan kokatzen da aldekotasuna. Uneko gaiak ere jorratzen dituzue Naziometroan, aipatu duzu jarra erreakzionarioa buruz galdetu duzuela azken edizio honetan, eta hauek gorakada bat izan dutela agertu da, ala sumatzen zuela galdetutakoen 3tik 2 gutxi gora bera. Nolako irakurketa egin beharko genuke honen inguruan, arduratzeko datua litzateke? Bai, nik uste dut arduratu behar gerala, baina ulertu behar dugu egoera hau mundu mailako kontestu baten parte dela, eta eskuin muturrak zabaltzen dituen ideia guzti horiek, hemen ere nolabait txertatzen ari direla. Egia da, ez dut esango gure defentsan, baina bai nabaritzen dela jarrera erreakzionarioen gorakada hori txikiagoa dela norbere ingurura begiratzean, eta handitzen doala espazialki eskala handitzen zoazen enean. Nire inguruan txikiagoa da, Euskal Herrian pixkata handiagoa, Europa eta gero mundu maila gehiago. Orduan, diferentzia horiek bai sumatzen dira, eta guk interpretatzen dugu normalean gure inguruan jarrera erreakzionarioak dituen norbait identifikatzea, zailagoa izan daiteke, edo kutxuna den pertsona bat klasifikatzea profil horretan gogorragoa izan daiteke, baina profil argi batzuk bai atera direla, eta hori, bai. Jarrera erreakzionario hauek migrazioarekin eta genero berdintasunarekin lotuta daudela islatu du inkestak, edo ala sumatu dela. Migrazioaren esparruan egungo aldarrikapenak gehiegizkotzat jotzen dituztenen artean arrakala nabarmena ikusi da profil ideologikoei dagokienez. Oso eskuinekotzat antzematen direnen eta gizonezkoen artean 100 handiagoan islatu da hori. Ez dakit horren inguruan ze irakurketa egin dezakegun. Bai, nik uste dut joera sozial bat dela, edo jarrera politiko bakoitzak eramaten zaituela gero gai batzuekiko irekitasun edo erreakzionariotasun handiago batera. Orduan, aipatzen zenun profil horrekin bai identifikatu degula oroar Euskal burujabetza kontra kokatzen direnak, gizonezkoak, eta gehien bat 30 urtetik gorakoak, 45 arte, hor tartean kokatzen da sektore erreakzionarioena demagun profil moduan. Gero beste adintarteetan eta sektore batzutan ere kokatzen dira, baina nabarmenena hor kokatzen genuen, bai. Ikuspegi horri kontra jarrita badago, agian nolabait beste Naziometroak islatzen duen beste datu bat, ze elkarrizketatuen 60%ak norbait Euskal Herritar kontsideratzeko Euskal Herrian bizi eta lan egitea nahikoa dela islatzen du. Uste dut 20%aren buelta horretan dagoela Euskal Herrian jaio behar izana argudiatzen duenen datu hori. Gizartaren polarizazioaren isla izan daiteke aurretik aipatu dugun datua eta datua nolabait kontra jarrita dauden bidei hauek?
Bai, egia da, ez direla oso ezkontzen bi ideiak eta harritzekoa da, baino galdetu dugunean, adibidez, Euskal Herritarra izateko zer behar den galdetu dugun modu berean, galdetu dugu Espainiarra izateko eta Frantziarra izateko zen elementu eduki behar diren, asko atera dira bi kasu egiten, Espainiarra eta Frantziarra izatearekin, hizkuntza menderatzea eta paperak eukitzea. Osea, nolabait, bai. Orduan, Euskal Herritar izateko posizio horretan, ez da horremeste lotzen Espainiar eta Frantziar izatearen elementu berdinekin. Orduan, gehiago, eta modu positiboan baloratu daiteke, gehiago eskubide sozialen ikuspuntutik ulertzen dela Euskal Herritar izatea. Egia da, hor kaltetua atera dela euskara jakitea bera. Beste bietan bai jartzen zela goiko posizioetan, eta Euskal Herritar izatearen kasuan ez dago top 3an demagun. Hor kezkatzeko elementu bat ere ikusi daiteke bai. Genero berdintasunen alorrean bestalde, inkesta eginiko gizonezkoen, ia 33%, 32,7 uste du aldarrikapenak gehiegizkoak direla egun, baina ez hori bakarrik emakumeen ia 20%, ero, bostetik batek. Zer garamatza emakumeoi, bostetik bat horrek, gure eskubideen aurrean ala pentsatzen da, nola lortu du ez dakit ideologia tradizionalistak edo eskuin muturrekoak edo korronte misoginoek emakumeengan ala interpelatzea. Nik ere erantzun argirik ematen ez dakit, hipotesiak egin genitzake 1000, baina ez da, konbentzimendu, ez dakit, oso irmoak ez diren ideiak baldin badituzu eta nolabait txertatzen zaizkizunean modu diferentetara horrelako inputak, kezkagarria da horrelako emaitzak eman izana, batez ere euskal kontestu batei buruz hitz egiten ari geranean, baina hori, marko bat ematen dizutenean eta hor txertatu eta, oso kuriosoa da, batez ere emakume kasi 20ak, 19,5ak, hori erantzun izana. Eta buru jabetza aipatzen duzula orain, atzeraka begiratu ordez, etorkizunera begiratuko dugu, zeintzuk dira alor honetan aurre ikusten dituzuen erronkak, edo zeintzuk izan beharko lirateke zuen ustez, etorkizun hurbil honetan jorratu edo aztertu beharreko gaiak buru jabetzaren barne? Nik uste dut, oraingo jardunaldiak astelehenekoak klabe batzuk bai emango dizkigula, bai lurralde kohesioaren inguruan galdetu izan degulako, baina ikusten dugu elementu gehiago txertatu behar dizkiogula lurraldearen kohesiotasun hori sakontzeko galdera atal horri. Eta bestalde, burujabetzan sakontzeko elementu gehiago bai identifikatu behar direla, Euskal Herri bezala etorkizunera ditugun erronkak hartuta eta gurera ekarrita, esaterako orain euskararen funtzio publikoaren legearen inguruan dauden proposamenen inguruan, badira sozialki kezka sortzen duten gaiak eta izan daiteke aukera bat hori txertatu eta hori bezala horrelako beste zenbait elementu ere gurera ekarriz. Eta horri eutxita, nola plantatzen duzu datorren Naziometroa 8. edizioa hasi zarete jada horren inguruan hori lantzen? Oraindik pistarik ezin dut eman, egia da normalean hasten gerala jardunaldiaren ondoren horren lanketan, eta esan duten bezala lurralde kohesioaren elementu horiek ere txertatu nahi ditugunez, ikusiko dugu zer ematen duen jardunaldiak berak, animatu nahi dugu jende guztia etortzera eta oso jardunaldi interesantea izango da, batez ere aurrera begirako klabetan jarriko gaituelako gure erronkak eta aukerak mai gaineratuz. Jardunaldietara gerturatzeko deialdi horrekin, hemen txutzeko dugu gaurkoan elkarrizketa. Malen Dominguez, mila esker amaikara etortzegatik. Eskerrik asko zuei. Mila esker. Gaurkoan Silverback taldearen Porko Rosso abestearekin alegia amaituko dugu albistegia. Gogoratu Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Mila esker zuen arretagatik ondo izan eta bihar arte. Escapalko zuenik!
Zerreko amaiera betiko ezerbeta ustatu hartuko gure ustatu barkatuko gure Zanotzako eduko da bereki dugun zigana ustatu hartuko gure ustatu barkatuko gure Betitauko gordena Zeituzko lan bizitzan Eperditikatu aldako Zeure arrotasunen Zanotzako eduko da Berezidan zigorra Ustatu hartuko gure Ustatu barkatuko gure Esto librako ingiorbe